¡Apa Miribilla! ¡Apa Bilbo! ¡Eta apa Euskal Herria! Jasone, Agirre, Garitaonat dianaz, eta gaur be, politikiaz berbain biot. Jasone, Agirre, Garitaonat dianaz, Asun Arrankurrikue eta Julian Artalarren alabie. Ikesteko aukerarik eukin ezabien obreru eta etxeko andre baten alabie. Abadinon, abainon, jaixo nintzen, euskeria ise-ise galdu zan belaunaldi baten. Emakume jaixo nintzen, andrazku ongandik gauzan dirik itxaten esan sasoi baten. Kasetarinaz lanbidez eta labeko kide. Eta espanak gorriz margotzi guztetan jata. Parkatu nire pertsonatik berbaitiaren, baina neuretzat personala dan guztize politikue da. Alan ezausten lengunien Laura Mintegik, Angela Davis aktivistia aitetute. Personala dan guztize politikue da. Así me dijo el otro día Laura Mintegi, citando a Angela Davis, todo lo personal es político también. Eta neupe oso arrazoi pertsonala dekoa hemen egoteko, obreru baten alabienaz, emakumie, langile, herri txiki batekue, eta badekoaz horraz aparte beste hainbat arrazoi pertsonal. Oso pertsonala eta politikue da, goiz baten, nebiek fabrikati deitu, eta esan, Jasone, jodi duten hau. Baina nire aldeminien dagoena txarrau, hilein data. Oso pertsonala eta politikue da, etxien lan istripu bat bizitie. Amputazio bat ez etxie oso personal eta politikue da bebai. Eta zuok hemen zauzien guztizok, zuen arrazoi personal eta politikuek eukingo zuez hemen egoteko. Oso pertsonala eta politikue da esate baterako, 30 urte bueltan eukin, karrera bat, masterra, lau hizkuntza berbein, leku zoragarri baten bierreitie, gure Guggenheim Museo eder horretan, eta miserizia bat irabazti, hori be oso pertsonal eta politikue da. Erakundiek eskue garbitu eta azpikontraten diktaduren menpe izten dabiezelako langile horrek. Eta hori oso personal eta politikoe da. Hemendik besarkada handi bat Guggenheimen greban dauzen hezitzaileei. Eta besarkada bebai euren duintasunaren alde burrukan dauzen Bizkaiko zaharretxetako langileentzat bebai. Eta Euskal Herriko langile guztientzat besarkada bat eta mozu handi bat. Eta oso pertsonala eta politikue da bebai, hemen gauzen ia emakume guztizok, nospait, eraso edo irain sexistan bat bizi izan dakoek izetie. Eta oso pertsonala da, beldurtute dauzen PNV-ko horrek, esatie, gu hemen gauzen gutako batzuk, estetika gaitik gauzela eta ez etika gaitik. Beldurtute dauz, EH Bildu gai dalako, mota guztietako jenti erakartzeko, gizarte zibileko jenti erakartzeko, sindikalistak, feministak, gaztiek, pentsionistak, dan-dan horrek erakartzeko gai dalako EH Bildu. Eta zuok, eta neu, horren adibide gara.
eta oso pertsonala eta politikoa da bebai, Gasteizen eta beldurrez, eta baite asarre, oso asarre goti bebai. Asarre aukera bi baino ez dauzelako, edo 800 euroko belaunaldiko izen, edo kanpora, atzerrire, lanera joetie. Urkullu eta konpainia, horren bilur sarie zuen semalabak hemen edo ikusteko aukerarik ez eukiteko bilur sarie atzerri zen dauzelako. Urkullu, tenéis miedo de no poder ver a vuestros hijos porque han tenido que emigrar o si no, porque estarán condenados a ganar 800 euros por el resto de su vida. ¿Tenéis miedo de eso? Besarkada bat Euskal Herriko gazte deseroso guztizer, oso deseroso esarielako, azarre zauzielako zuepe bai. Besarkada bat danoi. Es muy personal y político también que todavía haya gente enterrada en las cunetas y que muchas de las personas que estéis aquí todavía no sepáis dónde están enterrados pues, vuestros abuelos y abuelas. Para ellos también fue algo muy personal y político luchar por Euskal Herria. Eso no personal y político, que sigan sin reconocimiento los miles y las miles de víctimas de la dictadura franquista. Eso no personal, que sigan sin reconocimiento los desaparecidos, las torturadas, los fusilados, las exiliadas. Y que en el año 2016, sigan aún sacando gente de las fosas comunes. Es eso personal y político. Eta oso pertsonal eta politikoa da, astelen goizetan, ume batek eskolara joeteko gogorik ez eukitie. Oso pertsonala eta politikoa da. Asteburuen 100 kilometro indabezalako Frantzia eta Espainiako kartzela batera aite edo ama bizitzan eiten. Etxien gure duguz, hemen, irrifarrez, lanien gure duguz, euskal preso tegideslari guztizek. Oso pertsonala eta politikoa da gure gatazkagatik hemen sufridu izan dugune. Besarkada bat sufridu eta sufritzen duzuen guztizoi. Beraz, badaude edo ez daude gaur miribila betetzeko arrazoi personal eta politikoak. Badaude ala ez daude? Badaude edo ez daude arrazoi politiko eta pertsonalak irailaren 25ean EH Bilduri botoa emateko? Badaude ala ez daude? Jasone Agirre, Garitonandiak, Asun Arrankurri eta Julian Artalarren alabiek, nineuk, borroka txikiak maite ditut. Porque mucha gente pequeña, incómoda, como tú y yo, en lugares pequeños, como aquí, en Miribilla, haciendo cosas pequeñas, como votar a EH Bildu, pueden cambiar Euskal Herria y también el mundo. Eta orain ja amaitzeko kapritxotxo badeket eta mesedetxo bat eskatu bihotzu. Para acabar, os pido un pequeño favor, un capritxo. Y es que cerreiz los ojos un momento, mesedes itxi begiak, eta isilik egon, bostegundueo. Y pensar en qué razón personal os ha traído aquí, qué razón personal y política hace que estéis aquí. Bostegundu. Entzun duzue? Tximeleta bat pasatu da hemendik egaz.
Y sabéis que el aleteo de una mariposa aquí en Miribilla puede hacer que a cientos de kilómetros se provoque un tornado. Eso es lo que puede hacer el aleteo de una mariposa aquí y ahora en Miribilla. Borroka txikiek, tximeleta baten hegaldi txiki batek, boto batek, bere txikitasunetik, Euskal Herria eta mundu aldatu dezakete. Hanka lurrean eta goazen egaz egitera. Gora Miribilla, gora EH Bildu!